Egun gutxi falta dira San Sebastian egunerako. Astelehen gauerdian lertuko da festa eta 167 danborradek desfilatuko dute hiri osoan zehar 24 orduz. 22.736 pertsona dira hori. Bueno, eta gero aurrak, 4.600 aurr aterako dira aur danborradan 45 konpainietan banatuta. Aurtengo San Sebastian eguna gainera 2 efemeride nagusi ditu. Torri, kontatuko dizkizu. 150 urte bete ditu danborradaren gaur egungo ereduak, Union Artesana elkarteak ezarri zuena. Eta Union Artesanarekin batera beste 2 danborrada aitzindariak Euskal Bilera eta Kresala dira. Bata 1927an aurreneko aur danborrada atera zuena eta bestea 1980an lehen danborrada mistoa osatu zuena. 100 urte beteko dira gainera Donostiako udalak banderaren igoeraren ekitaldi ofiziala lehen aldiz egin zuenetik. 1926ko urtarrilaren 19an izan zen hemen, Plaza Berrian. Eta berri on eta berri txar bat. Ona da genero aldetik gero eta parekideagoa dela festa. Geroz eta danborrada gehiok utzi diote baztertzaileak izateari, baina berri txarra da ordea bidea luzea dela oraindik. Bueno, listo, urtarrilaren 19ko gauean ikusiko dugu elkar. Bagera! Zu ere bai?